Oraingoa gerokoa, oreka ez galtzeko oinarri sendua. Hauxe da gure leloa, posiblea da klik aldatzea. Elkarren artean konektatzea, praktikatzea. Euskara gure artean bizitzea. Lan banaka taldean, aukeratu zure lekua bidean. Herriaren arnaza sentitzen da, korrika datorrenean. Zugabe, hau ez da posible. Orain gaur eta hemen, dena da posible. Gure ritmora, kiki, egin